Lagunok ongetorri lasetzablen kanalera, ongetorri dutorro Warhammer irura eta ongetorri beste esperimentazio bideo honetara, eta gaur jarriko ditugu aurrez aurre amatista burdin taldea eta burdin talde nulekon burdin talde normala ea zein duen eraginkortasun handiagoa baita hilantzear, beraz, aurrera goaz distantzia berdina eta etorrela unitate ezberdinen esperimentazio bideo gehiago izango ditugu kanalean. Very well! It will be done! Victory will be ours! Hau interesgarria izango da. We are Sigmar's heirs! Take position! Yes, sir, quickly! Faster! No lingering! Quick march! Take the ground! At speed! Burro egin dezatela For euren France! artean. Nahiko parekatuta daude, esango du gutxiratik amatistakoak asko zero dago dela. Parece gorra generalak egiten diguna por bat pasola gutxiago zaigu, beraz. Lasteraldi ingo dute. Zeraren ikusiko dugu emaitzak. Beno, 46 bakoitzak ugaldu ditugu 28 eurako 29. Argi dago hauek ere hobeagoak direla, hori ere nahiko gehiago balio dute. Beno, hau izan da den, espero gustoko zen zaizuela eta horrengoan gehiago, agur.